Astrako aparkalekurako sarbide berri batek ingurunea hobetuko du. Bide berria aparkalekuaren albo batetik igaroko dela aipatu dute Gernika Lumoko udaletik, hain zuzen ere Ibarra kaletik izango da, eta UNESCOari lehentasuna emateko babesleku antiaereoaren eremuan egingo dela esan dute. Lan hauek datorren hilean hasiko direla aipatu dute, eta etorkizunean ibilgailuak sarrera horretatik aparkalekura sartu eta irten ahal izango direla. Aparkaleku horretan 200 gora plaza daudela esan dute, eta sarrera berria Ibarra kaletik egingo dela. Horrela, erabilera publikoko espazio zentral bat sortzea lortuko dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik, eta neurri hori gainera asmo handiagoko plan bat gauzatu aurreko urrats bat dela esan dute. Horren barruan sartzen dela Astrako bunkerrerako estalki bat instalatzea. Estalkia eraiki ondoren, haren ingurunea ere hirira egokituko dela azpimarratu dute udaletxetik, eta lanek ekipamendutik gertu dagoen udalbiltegi bat desegitea ekarriko dutela. Bestalde, Astrako aparkalekurako sarrera berria eraikitzeko, 32.830 euroko aurrekontua onartu dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletxetik, eta hilabete inguruko exekuzio epea izango duela. Eraikitzeko lanak amaitu ondoren, administrazioak udan ekingo die egungo Astrako kulturaren fabrika sozialaren inguruko paisaia hobetzeari. Azaroan amaituta egon dadin. Babesleku antiaerearen estalki berriak, egur laminatuzko arkupe egitura izango duela aipatu dute udaletik, eta gainera, perimetro osoko paramentu vertikal batekin osatuko dela friso gisa hain zuzen ere aterpea eurite handien aurrean babesteko. Babesleku antiaerea gordeko duen zurezko teilatuak 200 metro karratuko espazio ireki bat sortuko duela ere esan dute bere sarrera inguruan. Espazio hori ere estalita egongo dela diote, eta gerra zibilarekin, bombardaketarekin edo memoria historikoaren gaineko formatu txikiko aipamenekin lotutako erakusketarako erabili ahal izango dela bukatu dute.